Eta jakina, gazteak dira euskaldunenak. Baina mehatzaldean gauza bera gertatzen ote da? Kimez, Jon, esan diate, zuek izan zaretela Trapagaranen euskara kalean normaltasunez erabiltzen hasietako lehen gaztetako batzuk. Bai, nik etxean ez dute euskara ezagutu, nire eta nire amak ez dakite euskaraz, hitz gutxi batzuk eta gurrak, baina nire sentsazioa da, behar bada gu gazteagoak ginenean, 18 urten euskanean adibidez, ia inork ez zuela egiten euskaraz kalean, eta nire ustez orain badaude gune batzuk euskarazkoak. Eta bidea zabaltzen ari zineten sensazioa izan duzu? Bai, nik uste dut baietz. Lehen gure herrian ezen batere normala euskaraz entzutea. Egia da gu euskaldun izateko aurretik egon dela lan handi bat, ez? Egon dela jende bat nahi izan duena bere aurrak euskaldun du, ikastola sortu zen, gero irakaskuntza guztia euskaldun du zen, baina euskaraz kaletik entzutea arraroa zen eta arrotza, kanpoko gauza bat. Kanpokoa ez dut esaten oso urrunekoa, ez? Baina bai hemen ja aspaldi galdutako gauza bat, aurreko belaunaldiek zegoen ezagutzen aitite bat edo amama bat euskara zekienik. Eta euskara zekiena kanpokoa zen, kanpokoa beste eskualde euskaldun batekoa. Orduan bai, nik uste dut baiez hori izan dela sentsazioa eta orain dela bertoko zerbait. Zu gaina bertsolaria ere bazara, Jon? Bai, ez dakit bertsolaria hitz handitzat daukat, baina oso bertsozalea bai. Hasi nintzenean Santutxura joaten nintzen, hemen inguruan ez egoelako, eta behitu hain Trapagarango gaztetxean elkartzen gara, gaude dozena erdi bat, eta gainera saioak izaten ditugu inguruan, entzule gutxirekin, formatu txikian, baina ibiltzen gara. Zuek gazteen artean euskararen erabilera bultzatzeko egitasmoak ere landu dituzue? Nik uste dut gure aurreko belaunaldietakoen lana izan dela gehiago saiatzea guri euskara iristarazten, eta gu saiatu gara geuretzako espazio batzuk sortzen euskara erabiltzeko herrian, ez? Eta hortarako importantea izan da gaztetxea. Eta nik uste dut hor bai gure belaunaldiko gaztek egin genuen aldaketa eta hasi ginen naturaltasunez antolamenduan eta hori euskara erabiltzen. Eta gero hortik herriera proposatzen genituen gauzak euskaraz egiten, ez? Hainbat gauza gaztei zuzenduta, longen edo lokalen eguna egiten dena, auzoko jaietan parte hartzen, aurrekin olentzerotan edo inauteriak berreskuratu ditugu. Eta beste gazteen artean zer nolako harrera izan duzue? Nik uste dut harrera positiboa dela, ez dela zerbait bortitza, lehen agian horrela hartzen zen, ez? Edo lotua zen beti militantzia edo konpromiso politiko batekin. Orain bada zerbait herrikoa dena, herriko talde batek egiten duguna, gero eta poliki zabalagoa dena, txikia dena arren, eta normaltasunez hartzen da. Eta zuek baino gazteagoek zenbateraino erabiltzen dute euskara? Beitu, batzuk hemen egongo dira, honena galdetzea eurei. Guazen. My plain Jane never wear no lipstick or paint. You know she'll never try to be what she ain't. From early in the morning you can hear the fellas call. Ezeli, erati, zuek zarete gaztenak, zuek txikitan euskararik entzuten zenuten hemen Trapagarango kaletan? Esan oso gutxi. Kaletik iaia ez. Eskolan bai beti euskara entzun dut, baina herrian egia esan da gurasoen artean eta holan ez. Gaur egun gehiago entzuten da. Bai, egia da nabaritu dela jende gehiago hitz egiten dugula kalean zehar. Eta hemengo gazteen artean nortzuk erabiltzen duzu edo nun egiten da batez ere? Esan ginke, egunerokotasunean lekudanetan ez daula hitzen behar euskaraz. Hori, batez be tabernatan gazte giroan, gehien bat gazte giroan esango neuke. Nik uste dute, gitxi garela geure artien euskaraz hitzen dugunak, nik uste dute zabaldu biharreko bidea dela, aurrera pausoek emon duguz, ondik aldatu biharra dagoela uste dut. Esan bide lehen inok ez bala hitzen euskeraz ez, eta gaur egun egol gaztien artien 150 edo hitzen dugu euskeraz, beraz. Lehen igual raro begitzute txuen, ez? Lehen euskeraz ibiltze zinen da jentia zeuri behire geratzen zan. Nungo izango da. Hori da, nungo izango da, amengo ez da. Eta zeintzu dira klaberik nagusienak euskara gehiago erabiltzeko? Nik uste dut gazten artean badakigula eta ikasten dugula, baina ez dugula praktikan jartzen eta gure hizkuntza dela eta aldugula aurrera atera dezakegula. Nik osatu zengo nukea, ere
guk agian badakigu eta ez dugu erabiltzen edo batzuk erabiltzen dugu, baina gero badaude atzerritarrak edo kanpotik etortzen diren batzuk, adibidez amazir batzuk, marokiar batzuk, etorri direnak eta gaztetxera sartu dira eta esan dute ikasi nahi dutela, euskara beharrezkoa ikusten dutela, da klaseak emango dizkiegu eta horretan hasiko gara. Klasekintzetan egiten da bereziki euskaraz. Bai, nik esango nuke bi jai edo nagusi daudela euskal munduan, trapagaranean, bat Carrasco liendaz, inauteriak, trapagarango inauteriak, da beste bat olentzero eguna. Da horrek, igual jendeak duzu normalean euskaraz hitz egiten entzuten, da egun horretan jendeak euskaraz egiten du. Eta zerk eragozten du euskara gehiago erabiltzen? Ba, nik usteot da, behintzen nire kasuen da, nik usteot aplikaleikela danen kasutara. Bazkenen guzega, gu geure ama hizkuntza gaztelera da. Naz eta batzuk haukin familizen euskaldunak direzen beste batzuk, euskaldu zaharrak edo euskaldu berrizek izan, bardin jozte. Azkenin, zuk zertara joten zu familia artien, lagun artien, erraztasunera joten zu, ez? Orduen, patxada zauzenien, base urteten jat gaztelera, naz eta gurez, urteten jat gaztelera. Orduen, venga, saiatu bidot, kontzientzia hartu bidot, eta datorrenean, lehenengo berba esan behar dutenien, euskaraz ingo dut. Nik esan honeke sinistuen digule, ez? Euskaraz bizi gehinkela Trapagaranen, ez? Euskal Herrizen bizi gara, eta beraz euskaraz bizitzie posible da, ez? Kantzinoak esaten dabelez zergatik ez, ez? Guazen eitzera, aplikatzera, zergatik ez, euskaraz bizi Trapagaranen.